What's your plan for tomorrow? Are you a leader or will you follow? Are you a fighter or will you cower? It's our time to take back the power. What's your plan for tomorrow? Are you a leader or will you follow? Are you a fighter or will you cower? It's our time to take back the power. Gaur inauguratu dugu talka, eta talka da Gasteizko espazio okupatu feminista berri bat. Eta, pixkat abiatzen da, Gasteizeko emakume boiera transentzat espazio bat sortzeko, eta pixkat behar batetik ateratzen da. Azkenean gure hirian, analisi bat egin dugu, eta ikuste genuen behar bat geneukala horrelako espazio bat izateko. Espazioa ulertzen dugu sisteman arrakala bat, o sisteman ataka bat bezala, baino ez dugu ulertzen bakarrik alternatiba badanik ez gaur egungo sistema kapitalistaren baitan, ez dugu ulertzen bakarrik espazio libreago bat edo arnasune badenik, ez ulertzen dugu gaur egungo sistema horrelako arrakalen bidez eta ataken bidez zulatzea posible dela, ez, eta oso garbi daukagu gaur egungo sistemaren baitan ez garela askeak izango, eta orduan horrelako espazio batek erakutsi nahi du ez, sistema kapitalistak ez duela inongo momentuan, ez gure harremanak, ez gure bizitzak, ez gure beharrak kontuan eukitzen, eta orduan horrelako espazioen bidez nahi dugu espazio bat sortu guretzako, gai guzti hauek landu ahal izateko, baina baita ere erakusteko eta esplizitatzeko sistema bere horretan ez dagoela eginda guretzat, eta zutik irauten den bitartean guk esplotatuak eta zapalduak izango garela. Eta azkenean eskuratu egin dugu, ez? Lapurtu diguten zerbait eskuratu eta lortuko dugu, ez? Pitzadura hau izatea adibide, pitzadura hau izatea arnasgune, baina pitzadura hau ere izatea sistema puskatzeko beste erramienta bat. Eta, gonbidatzen zaituztegu emakume boiera da transei parte hartzera, eta, hausnartzera ere hemendik aurrera zer nahi dugun izatea talka, eta gure egitera jauregi hau, eta gure bizitzak zentroan jartzera, eta borrokatzera, feminismoa delako irautzarako bidea. For tomorrow, are you a leader or will you follow? Are you a fighter or will you cower? It's our time to take back the power. What's your plan for tomorrow? Are you a leader or will you follow?